El libro, la primera edición, es de 1925. Esa primera edición está, claro, viene la dictadura de Primo de Rivera, ese libro queda ahí un poco clandestino, que es el destino que le va a tocar a Xabiertxo después, ser clandestino otra vez en el país. Liburu bat ginukan, Xabiertxona. Hase ginukan, Marianistak erregalauta gure mutilai. Eta gerra hosti ematemateke kendu eskun. Hemen umearen laguna. Bueno, gero hau oso ezaguna da, Xabiertxo. Liburuak, bai. Xabiertxo eta Iziertxo eta hoizek, horako gauza batzuk ziren. Zan liburu oso ona. Letra txiki bazazken, handixioke bai, handikoke bai, eta hiru klasetako letra zazken. Eta Xabiertxo gen guk, nik ez, danok Xabiertxo biltzen, danok Xabiertxo genuen gara jartan. Nik eukin nun liburua, Xabiertxo osatzen ziren liburu txiki bat. Katona osaten ginen. Baina hura etxen euki behar. Hura ez zon eskola ekartzeik. Ni beti akordatzen nahi. Juten nintzala tiganea, eixen bat, libro bat letzea. Libro upin bat bezalakoa zen, Xabiertxo izena. Kalen etxea sartu zian, eta liburu asko hartu, kale erdin jarri eta errein zituen. Batzuk berreskuratu zian, garaietan apaiz batzuk kaletik zebiltzala hartu zituen eta beha jaso zituen eliz barruan eta guetorre ginean aitona eman zizkien. Baina denak ez, gehiena erreta gelditu zen.